Bueno, Nik txikitan baneukan personaje bat asko miresten hauena. Eredu bat, erreferente bat. Entzuten dozu, ezta? Ez que ondika musika honek pikirri jarten hau. What's up? Indiana Jones. Osa, nik Indiana Jonesekin flipau egiten hauen. Osa, de hecho, aktore be ni Indiana Jonesetik egin nintzen. Osa, nik bera moduko izetie guren hauen. Bola erraldoi baten aurretik horrikaen, abioneta batetik bota koltsonete erraldoi baten, nazisen kontra borrokatu, eta konturatu nintzen, aktore izetiek hori guzti hori ahalbidetu ahal izengon ustela. Baina, heldu inala, konturatu nintzen, Kepa Errasti aktoriak eta Indiana Jonesek, ba, antza hundirik etzaukiela euren artien. Aber, nik hemen askotan esan dut, ni beti oso torpia izenaz. Osa, nik, egize da, kotxeko karneta atarati niri kostauin jaten. Osa, behin egon eskietan, behin bakarrik eta eskintze bat inauen. Osa, behin zuetz parke batera joan jauzi eta sei puntu emun ustien. Aber, niri txakur zaunkek eta itxafleruek bilurren mutu ustien eta belarrisek izteitu. Aber, nire lagunek amabi urtekin zuta garrentzute abien nian, nik Maria Carey entzuten haue. Bueno, a ver, esan gure dutena, ni enazela Indiana Jones, Nik ez dauket inungo zerikusirik, ba, gizon prototipo aventurazale ausart horrekin. Eta aktore moduen urtetxo batzukein, ja, konturatu naz, zuk berez emuten dozun irudi horrek, ero berez isurtzen dozun energia horrek, zerikusia undixe daukola gero zuzendari batek, gidoilari batek, edo produktore batek zuri papel bat edo bestia emuterako orduan. Batez be, gainera horretik ez auketan baldin bazaitxue. Zer, zuik imaginetan duzu, ez dakipa, imaginau Ramon Agirre bat, ez? O Kandido Uraka bat. Imaginetan duzu, Pristin la Reina del Desierto egin? O Sara, edo Tessa, edo... Bera, ez dakit, Soldauskako militarren pelikula bat egin? Banik, bai, imaginetan ditu, zaitik ez, aber, aktori egare, ez que kokotera nien hau, ez que meida, ez duzu beteten perfila. A ber, ze perfil. Osa, personaje batek zer dauko, perfil bat. Bakarra munduan, Donostiko Danborra dia moduen. Osa, perfila, nire akidela perfila da, hau. Ta horregatik hemen nik uste dut, asunto guzti honen muina, aktore batek perfil bat edo bestia emun alizetiakin baino gehiago dauela, fikzinuak gaur egun aurkezten duzkun protagonisten perfilekin. Osa, ezke, beti perfil berdinak aurkezten duzkue. Osa, beti. Beitu, nik batxillergua humanistikotik inauen. Bai? Letrak, aspaldi. Eta, bueno, gugitzen, humanistikoko klasietan pastetunan moduan, perfil rarokuak, gizarte honetan atzeko hilaran da zen horreik. Bai? Osa, gure klasien gingo zen, lesbianak, gizenak, homoseksualak, kojuak, gotikuak, bitiligodunak, aumento hundidunak, albinuak, baina gitzen kriston klasetzarra. Osa, kristona. Osa, guk institutuen amazazpikin, gainontzeko institutokide den aurrien, La Sirenita ingauen. Txupatez, La Sirenita. Ez etzazmatu nintzen. Ariel. Baizea, hombre, da perfila ikusten initzen, Sebastián, kangrejua, latinoamericano, sabe lo que te quiero decir? ¿Tú crees que en otro lado las algas más verdes son? A ver, esaten duten moduan, a ver, igual aurkezten duzkuen betiko perfil horrek diel aldatu bide dienak, ez? Ereduak, osa, gizarteari fikzinuan eskaintzen dutzuen protagonisten perfilak. Eta lan hori, fikzinua sortzen dauen hori dagokigu, eta batez be, fikzinu hori sortzeko baliabideak jarten dauen horrei. A ver, egin daigun apostu beste mota bateko protagonistak behorkesteko. Osa, ez daigun bete gure buenrollismuan kupua, gizarte honetan beti atzeko hilaran dazen edo gazen radito horrein perfilak protagonistaren laguna edo lagunaren laguna moduen aurkeztuta. Osa, izan daitezela eurak protagonista. Protagonista. Fikzinua gure errealitate askoz be anitza horren izpilu izan dein. Eta hori lortzeko bidian egongo gare, Edurne zuri bollera bat, emakumezko Robocop bat, James Bond beltz bat, Loti Eder transexual bat, edo Indiana Jones marika bat aurkezten duzkuen egunean. Ordu arte ondikan eta zoritxarrez, bide luzia dauko biteko. Ezkerrik asko.